Nafarroak 93 koronabirus kasu berri atzeman zituen atzo. Txertaketak zainketa intensiboko unitatean izandako ospitalaratzen 169 eta koronabirusaren 5. olatuaren heriotzen 186 prebenitu ditu. Nafarroak koronabirusari eusteko etxeratzea agindua irailaren 2 arte luzatu du. Eskubide Sozialetako Departamentok 3.600.000 euro inbertituko ditu tutera, lizarra eta tafallako arreta soziosanitarioko eta errehabilitazioko zerbitzu berrietan. Hainbat kolektibotako kidek hipikarik ez taldea osatu dute, salatu dute Iruñeko udalak antolatutako egitasmoak inposizioan oinarritutako hiri eredu bati erantzuten diola. Iruñeko udalak gazteendako 31. literatur lehiaketako lan irabazleak online argitaratuko ditu aurtengo edizioan saritutako narratiba eta poesia testuak zabaltzeko. Udaletxeko balkoiak Kondestable eta Ezpeletaren jauregien patioak eta Ziudadela artez beteko dira Flamenco on Fire jaialdiaren iritsierarekin Iruñera. Udako berso jaialdia Berriozarren ostiralean arratsaldeko 7 Andonia Gaina, Anela Bakairika Lagoma eta Sustraikolina bersolariak ariko dira. Igandean arratsaldeko 8 Traka-matrakaren kontzertuan Soengo Rafael Alberti plazan arratsaldeko 8. Nafarroko Gobernuko Osasun Departamentuak emandako behin-behineko datuen arabera, atzo 93 koronabirus kasu berri atzeman ziren Nafarroan. Jaitsira txikia bada ere beheranzko joera baieztatzen da, izan ere, duela astebete erregistratutako kasua baino 54 gutxiago dira. 157 izan ziren orduan eta duela 2 astekoa baino 151 gutxigo. 254 izan ziren orduan. Txantrea eta Sanduzela Iruñeko auzoetan 5 kasu zenbatu dira azken ordutan eta Arrotxapean eta Goizuetan berriz 4 kasu. Asteazkenean 94 pertsona zeuden ospitaleratuta, horietako 27 zainketa intensiboko unitatean. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak egindako azken txosten epidemiologikoak koronabirusaren aintzinean txertaketa eragin handia izaten ari dela azpimarratu du. Izan ere 5. olatuan, kasu sintomatikoen 44%, ospitalaratzen 82%, zainketa intensiboko unitatean izandako ospitalaratzen 69%, eta koronabirusaren ondoriozko heriotzen 86% prebenitu dira. Nafarroan 900.000 dosi eman ditu, eta gaurtik aurrera txertoa itzorduri gabe har daiteke forenen mutiloan eta tuterako jesuitetan. Nafarroko Gobernuak Nafarroko Auzitegi Nagusiaren bermearekin etxeratzea agindua berritu du. Abuztuaren 24ko 2021 foru aginduaren bidez, koronabirusaren aurkako gainerako prebentzio neurri zehatzak indarrean diraute. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak neurri hori baimendu du eta inzidentzia handiko 54 udalerrietan eragina izanen du. Horietako 10 aldi honetan ospatuko baizituzten herriko bestak. Bestak ospatu behar ziren herriak hauek dira: Armanjantzas, Berriozar, Kaskante, Ezkabarte Eusa, Ezkabarte Sorauren, Lumbier, Murieta Pitilla, Ribaforada, Murarte Derreta, Egues Ballara, Eguesibar Badostain eta Eguesibar Ibiriku. Ha adoptado en su sesión de hoy un acuerdo por el cual se autoriza a la consejera de Derechos Sociales a iniciar un procedimiento de licitación de un contrato de 5 años
Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran erabaki bat hartu du eskubide sozialetako kontseilariari baimena emateko tutera, Lizarra eta Tafallako eremuetarako gizarte eta osasun laguntza integratuaren proiektuan sartutako zerbitzuen 5 urteko kontratua lizitatzeko prozedura hasteko. Kontratu horrek 3.664.357 euroko aurrekontua du. Proiektua 2018an abiatu zen Tafallan eta 2021an Tutera eta Lizarrara zabalduta. Gainera, 2022an Nafarroko gainontzeko zonaldera iristea aurre ikusita. Lizitazion 7 plaza sartzen dira egoitzetarako, 3 Tuteran eta 2 Lizarran, Sortu Berriak eta 2 Tafallan. Bertze 13 eguneko zentrorako, 5 Tuteran, 4 Lizarran, Sortu Berriak eta Tafallan 4 finkatuko dira, eta etxeko laguntzako 3 taldeak ere sartzen dira bat eremu bakoitzeko. Hurbileko baliabideak dira, aldi baterakoak, malguak, personalizatuak eta koordinaketarik gabeak. Osasun eta gizarte zainketako behar handiak dituzten pertsonentzat da proiektu hau, eta osasun eta gizarte zerbitzuaren aldi bereko eta koordinatutako jarduera behar dute. Halaber, zainketen jarraitasuna bermatzeko jarduerak sartzen dira, bai eta personen, familien eta ingurunearen beharrak asetzeko jarduerak ere. Ildo horretatik personei eta haien senidei aholku, forma eta laguntza ematen die zainketa horiek erraisteko har daitezken neurrietan. Bai personalak, bai etxean geratzea erraisten duten egokitzapenak, zaintzaileen gainkarga gutxituz. Ospitaleratzea edo eritasuna dela eta bere autonomia mugatuta izan duten personei laguntzen die. Autonomia eta independentzia horri eustea, berreskuratzea eta hobetzea lor dezaten. Ahalik eta denbora gehien emanez etxean eta ohiko ingurunean ahalik eta bizi kalitatea onenarekin. Era berean, prebentziozkoa da eta ahal den neurrian egoitza eta edo ospitale sarrerak saihestea da helburua eta aldi berean bizitza komunitarioaren banakako eta taldeko jardueretan parte hartzera bultzatzen du. Gaitasun fisikoarekin arabera bizimodu aktiboa eta sozializazioa sustatuz. Carmen Maeztu eskubide sozialetarako kontseilariaren hitzetan neurri horiek zahartze aktiboko politiken barruan kokatzen dira, persona bere gizarte eta osasun beharrak konplexo diren egoeretara ahalik eta beranduen heltzeko, eta personarengan zentratutako arreta integralaren ikuspegitik egiten dira, hau da zerbitzuak personari egokitzen zaizkio eta ez alderantziz. Este proyecto está destinado a personas con altas necesidades de cuidados sanitarios y sociales que requieren Hainbat kolektibotako kidek ipikarik ez taldea osatu dute, salatzen dute Iruñeko udalak antolatutako egitasmoak inposizioan oinarritutako hiri eredu bati erantzuten diola. Irailaren 2tik 12 ospatuko den egitasmoak eta hasieratik zalantza ugari sortu ditu, jarduera elitista badelako, iruindarrekin loturarik ez duelako, animalien erabileran oinarrituta dagoelako eta ez dagoelako argi zer babesle izango dituen, ez da Iruñari zer gastu ekarriko dion ere. Hori da, inposizioan oinarritutako hiri eredu bati erantzuten diola salatu du hainbat kolektibok osatu duten ipikarik ez taldeak. Ipika jarduerak 219.550 euroko aurrekontua du eta soilik Ziudadelan pistak instalatzeak 135.000 euroko kostua du. Dirua guztitik udalak 35.000 euro baino ez ditu jarriko babesle gisa, baina Navarra sumak ezkutatzen jarraitzen du gainerako 184.550 euroak nork ordainduko dituen iluntasun hori ere kritikatu dute. Hori dela eta dei egin dute irailaren 1 arratsaldeko 7 Ziudadelako atarean aurrean mobilizatzera. Ordu erdiko konzentrazio egingo da eta 7 herritatik aintzinera bizikleta martxan abiatuko dira Ziudadela inguratzera. Iruñeko udalak antolatutako gaztendako 31. literatur lehiaketako 34 lan irabazleak irakur daitezke jada webikoitza-letrajoven.com eta webikoitza-letragaztea.com webgunen bitartez.
narratiba zein poesia modalitateetako testu irabazleak edatu eta sustatzeko modu bat gaztelaniaz zein euskaraz urrenez urren, 14 eta 18 urte bitarteko gazteek idatziak. Bi webguneak gazteen literatur lanen gordailu gisa funtzionatzen dute eta bertan aurreko bi ediziotako, hau da 2020 eta 2019ko lehiaketetan saritutako lanak ere biltzen dira. Lanak inprimatu eta deskargatzeko aukera dago, norbaitek erabili nahi izanez gero, ikasgeletan adibidez. Creative Commons lizentziapean argitaratuta daude eta horrek lana erabiltzeko aukera ematen du. Beti ere egiletza aitortzen bada, merkaturatzen ez bada eta lan horretatik bestelako lanik eratortzen ez bada. Webgunearen edizioz eta diseinuaz Ziganda Geikoch komunikazion enpresa arduratu da. Gazteendako literatur lehiaketaren azken edizio honetan 257 lan aurkeztu ziren aintzineko urtean baino 106 gehiago, zeina koronavirusaren pandemiaren ondoriozko mugek eta konfinamentuak markatuta egon baitzen. Gaztelaniazko 209 lan eta euskarazko 38 aurkeztu ziren, poesiaren aldean 130 txiru, kontakizun laburra hobetsiz. Lehiaketa bi adin tartetan antolatzen da, 14 eta 16 urte bitartekoak. Flamenko on fire jaialdiak gaurtik igandera Iruñeko udalarekin elkarlanean, flamenkoaren artea hiriko gune adierazgarrienetako batzotara eramanen du. Hala udaletxeko balkoietan eguerdiro kontzertu bat eginen da eta plazan jarritako aulkietatik ikusteko aukera egonen da. Barruti mugatu batean eta edukiera mugatuz. Arratsaldeko 7 errezitala Kondestableren jauregiko patiora helduko dira eta 8 beste hitzordu bat hasiko da Ezpeletaren jauregiko patioan. Halaber, larunbatean eta igandean Flamenko on fire jaialdia Iruñeko udalak udan ziudadelan instalatu duen agertokiraino helduko da. Ikuskizunetarako sarrerak oraindik agortu ez direnak webikoitza flamencoonfire.org webgunean eskura daitezke. Flamenko on fire jaialdiko aurtengo edizioko kaleak, balkoiak eta patioak zikloa Iruñera datorro ostegunetik igandera bitarte. Udalarekin elkarlanean abian jarri diren 15 bat proposamenekin hiriko gune adierazgarrietan. Horrela hitzordu honen aintzineko ediziotan ohikoa den bezala, udaletxeko balkoia agertoki berezi bihurtuko da eguerdian. Ostegunean Ines Bakan eta Antonio Moyaren arte egonen da entzungai, eta ostiralean Dolores Lagujetas eta Domingo Rubitxi izanen dira. Larun batean eguerdiko 12tik aintzinera, El Niño de Elche eta Raúl Cantizano izanen dira bertaratutakoak unkituko dituztenak eta azkenik igandean Pansekito eta Miguel Saladok emanen diote buru zikloari. Emanaldiak udaletxe plazatik ikusten halko dira, gune zedarrituan eta edukieran mugatuz. Ikusle gisa joateko sarrera bat izatea beharrezkoa da eta sarrera jaialdiaren webgunearen bidez banatu eta dagoeneko agortu dira. Aurten Flamenko on fire jaialdiko partaiden arte hartuko duen beste agertokietako bat Kondestable jauregiko patioa da eta arratsaldero ortzegunetik igandera bitarte 7 aintzinera kontzertu bat egonen da. Ricardo Moreno abiatuko ditu hitzorduak eta bide emanen dia ostiralean arituko diren Ines Bakani eta Antonio Moyari. Larun batean ordu berean Juanjo Navas eta Enrique Elbaka iritsiko dira eta igandean Gerai Cortesek buru emanen die proposamen horiei. Ordu bete geroago egunero Flamenko Ezpeletaren jauregiko patiora leku aldatuko da, non bere artea erakutsiko baitute Dolores Lagujetasek eta Domingo Rubitxiko ostegunean Ricardo Morenok eta Ane Carrascoko ostiralean. David Carpiok eta Francisco Binuesak larun batean eta Diego del Morao eta Israel Suarezek pirainak igandean ziklori bukaera emateko. Ziudadelara ere eramanen du aurten jaialdi honek flamenko musikaren kutsuri garbiena larun batean eta igandean eginen dira 4 kontzerturekin. Iruñeko udalak aire zabaleko jarduera gune zedarritu batean eta edukiera mugatuz eskaintzeko instalatu duen agertokian. Sarrerak webikoitza flamencoonfire.org jaialdiaren webgunean eskura daitezken. No picará mulata, que mi Luca no está aquí.
Berriozarko udaletxeak antolatuta, abuztuak 27 ostiralean arratsaldeko 7:00 aintzinera berso saioa, udako berso jaialdia Euskal Herria plazan Berriozarren. Ezkabapea Berriozarren berso saioan, ariko dira Andoni Egaña, Ane Labaka Erika Lagoma eta Sustrai Kolina, sarrera Debaldetan. Abuztuak 29 igandean arratsaldeko 8:00 aintzinera traka matrakaren kontzertua izanen da Rafael Alberti plazan Ezkabapean Ansoainen. Musika ulertzeko eta maitatzeko bide berri bada, jazz erritmodun mangerak diz jerido bihurtuko diren jogurpotoak, kriskitin konplejoa daukaten maionesa tapa jotazaleak, erritmo afrikarrez beteriko kuboak, gorputzean itsasirik geratzen den doinua fabrikatzen duten odiak. Hori guztia traka-matrakan dago, musika aniztasuna, sormena eta irudimena, birziklatzea eta ingurumenarekiko errespetua bateratzen dituen proiektua. Tailer eta kontzertu didaktiko bidez musika modu erakargarrian urreratzen du eta aldi berean birziklatze kontzientzia lantzen da. Gizarte honek baztertzen dituen gauzak eraldatu eta zoragarriak diren musika tresna bihurtuko dira. J'ai pris mon temps, j'ai bien plané, j'ai regardé passer mon acné sans trop regarder la télé. Je voulais apprendre à partager, j'ai trouvé des amis, m'en trouvé des amis.